Arratxaldeo. Sofia, kaixo, kaixo. Ongi etorri, Eskerrik asko. Laukote, haze gaua atzoko. Bai. Azte zina, ez da amaitu oraindik. Ez da amaitu? Zer mouzko biharamuna? Banatzaileek zer mouzko biharamuna? Ona, zama pixka bat arinduta, ilazki. Oso ona, sasoi esan, banatzeko dugu daku, guk beti dugu banatzeko da. Beti. Gogue, zakue? Etxean kontrako aipatzen den arren askotan. Bai. Ez duzu banatu nahi, guk nahi dugu. Eta gogorra da hori, banatu nahi eta ezin izatea. Eman nahi duzun musu bat, eman ezin duzun musu. Bai, ez da. Poetiko gogi ere ez gara jarriko, baina banatu nahi genuen eta banatu dugu, eraz pozik. Gu hor izan gintuzuen denok Begira? zai, Euskal Herri osoa begira zegoen, denak zuen zai, ez genekien nork irabaziko zuen, azkenean atzo ikusi genuen nork irabaziko zuen, zuena, ze moduzko biharamuna izan da zuena, bikote? Ba, nik ibuprofeno eta den hartu dut. Uste, gaueko iruek arte mezuak eta erantzuten, bai. Eta... Ni pixka balen hau junintzan era, baina gaur goizean ere jekin naizenean, baita ere hor mezuk, oandik mezu berrik irakurtzen, erantzuten. Bueno, zuei bakarrik ez, guri be bai. Claro, zorizonak emon, eta orain arte izan dalako, eta nire inguruen orain arte izan da, oso miluz estaliek dakuzi inguruen, eta noiz banatu bizu ezakuen, noiz banatu bizu ezakuen. Ikasturte osoa. Eta azken aldian zan. Zakue banatu bai Gregorio eta Santiri. Dema lintza horrekin. Herriaren parte hartzaileak izan dira, beraz, ez da? Miluzeko bi heroi, zalantzari gabe. Ze izan dute denetik, izan dira oso jogalari abilak, biztan dena. Bai. Irregularrak ere bai. Ze gauza batzuk oso ondo bezala beste batzuk egin dituzte oso gaizki, eroglifikoak, kasu, baina horrek ematen die, gogoan dut, lehenbiziko saiora etorri zirenean, saioa bukatu bezalaxe, publikoa ari zen euren izenaz oiukatzen. Lehenbiziko saioan, ez da broma, gogoan dut hori. Bai, hori programaro gertatu dabe, bai. Gure izenak ez dituzte sekula oiukatu da. Ba, ikusiko zaituztego? Ikusiko nola banatu zenuten eta irabazi zakoa? Atzako irudiak, nire luze. 110.000 euro jokoan. 110.000 euro jokoan. Erantzun zuzena da... Ederra guretzat. Ederra, oso. Bueno, kasu honetan, denak asmatu zenituzten, baina egon zineten lehenago puntu-puntuan, zorian... Baina gehiago, baina atzokoan asmatu egin zenuten, ze sentitu zenuten behin denak asmatu zenituztela ikusita? Ba, ni izan zen liberazio bat bezala, porque ja gauze bukatzea zi joan, eta esateko nuen, hemen nian egin behar dut, eta diru hemen txegitxua. Ez da posible. Gregorio, nik ikusi zintudan bereziki urduri, azkeneko emaitza eman baino lehen zezuk, nolaz bait, bazenekien zuzen. Bai, eske, bai, esantik esan zu modun egun baten idazki, bai, zuek esantezula, oiola, eta, bale, sinistuen behar dugu gara, Kuba esan daiteke, naz eta Kroazia izan, eta nik lau, tipia, bai, dala, ez da, bai, badat, eta igual ez dut ez, baina tipia, ez dakizen, ez duen mugitzen, zuntxitu eta berrio eraiki, eta, bale, horrela ikusita, bai, horreat neon nervioso. Bueno, zuentzat ere esan duzu ez da, baina gauza handia zakua horrela banatzea, eta ze zaila ondo disimulatzea hori, ez da, Ilaski, hori ere, hori nola egiten da? Bueno, gure lana da, klaro. Baina ez da askotan banatzen zaku bat, ez da, horrelako zaku bat. Zuek noiz jakiten duzue badaukatela? Momentuen, klaro, momentuen, eurek asmatzen du ez, eta orduen, klaro, momentuen dakigu asmatu dau, 20 segundotan asmatu zaubien da, bueno, jazta, asmatu daubie eta badakigu. Gogu egonda eta ganera egonda, iruditzen da, bueno, barreman bat, behin iristen mazara eta batzutan sorte kontu dalako, zaila da bai, sorti dabe, bai. Behar da, jokuan. Bueno, aldaketa batzuk itxasuz eta ondo egokitzen datzu, bai, 5 aldiz edo egon zarie batera, orduan guretzat bai izan, bueno, hor sortzen daulako kariñoa. Eta merezi zuten. Hainbestetan gerturatu, askotan gainera gerturatu, eta zuzenketak egiten hasitakoan, eurak ere jabetu. Bestea zen. Bueno, eta geuk, kriston peñi hartu. Bai,
pentsatu ondo. Bai. Ze 20 segundo dira, urrezko badera erantzuteko mate ditugunak, eta hauek 5 segundoan. Bat da, pentsatu ba. Azkenean, pentsatu eta irabazi, eta gu ere pozik. Eta guretzat lanerako oso erreza izan dela. Zuen humorie eta zuek osatzen zuen bikotie. Bueno, azkenean telebista itzen gauzelako, eta ikusten delako hasieratik oso telebizibu etizela. Karo, zuentzat, bai, zuen lana hau da. Ondo erantzuten dauentzat, erreza huitzen da zuen lana, bai. Guretzat zan, bertara sartu, bueno, da barre, da gustero egon, da, bueno, oso gustero egon para las juegas, bai? Izena bai, da sokatira, askotan tokatzen zaigu lehiakide batzuekin ere hortan aritzea. Bueno, eta zehartara ikasten, eta nola, eta zer, gustoko duzu, hau pare badera egin da dira. Eta nahiko martxa, bai. Eizu eta seguru atzoko momentua izango dela, zuentzat momentua aztezin bat, baina mihiluzen atzera begiradatxo bat eginda, oso gogoan daukazuen beste momenturen bat, atzokoaz gain? Ni berriz 17 urte eta geho, porque gu izan ginen oain dela 17 urte, eta berriz platora sartu eta ikusi, jazkikin berriz topatu, nahi kriston ilusioa intzian, 17 urte eta geho Antxonen zautu, porque Antxonen zautzen nun Tolosatiken, elkar topatzen genuen, baina bakoitze bere zeara. Eta zer moduz Antxon, zer moduzkoa, Antxon? Ondo, Antxon ezagutzea ondo. Niretzako ere bitxia ze, hau, kiroldeiko Xanti zen niretzako. Kiroldegian ikusten nuen Xanti, eta batean, etorri gira Gregorio eta Xanti, eta, Xanti hori da? 2 mito. 2007an izan zineten, zuen mihiluzen, ez da, irudiak ditugu. Baitane? Oize ondo. 2007ko Xanti eta Gregorio. Bidekin igual. Leku ederretik. Leku ederretik. Beratzen 2 mutiko eder. Gregorio eta Xanti zela zauzi mutilek. Ondo, azteko prest. Zergaitik ez dute txoriek zilborrik? Arraultzetik jaiotze delako. Oso ondo. Eta dordokak zergaitik ez dira oskoletik irteten? Arraultzetik atatze delako. Bizkarra zurra itxatxita dutelako. Urruneko lurraldea. Argentina. Argentina, hori da. Eta Argentina, hori da. Argentina. Gregorio. Nola ikusi duzu ezen burua? Nere pelukeroa denunziazteko moduko. Ze guapo. Oso biak ere, Gregorio, zematetan tokatu zaizu entzutea. Anaia, ez diru dizu, Anaia. Baina, gero da koletia emate buena, esate hue, Tolosan iztegea, nire zautzen haute, berare bai, Anaia zeate? Eta, ez daukazu baterantzik, zura naia oso guapoa da. Eta esatzen ja. Azken esaldi hori, Eroglifiko hori da. Oso ongi. Aurtengo irudiak ere ikusiko ditugu momentu asko izan dituzuelako. Aurtengo mihiluzen, Gregorio. Guakamaioa. Eta zelan dakizu? Guakamaia dalako, ez da. Babarruna, Kuban... Nola egiten du? Kroazian. Vale. Kuban, Kuban. Ez que babarruna, zuk ematen dezu azalpena eta oso argi dago, igual Kuba zan. This is Grace. Carly Rae Jepsenen kantuan. Askatasunen estatua, Bai, askatasunen estatua. Jesu, zen nervioso jarri nauzun, Ilargi. Ilargi lapurtu. Imaginatu. Roberto. Que no? Bai? No, ez. Bai, ez, Roberto. Bai? Ez dut ulertu gaia, barkatu. Ondo Xanti? Momentu honak. Bai, egon dira honenak eta utzi dituzu eta gehiago ere egongo dira